Zergaitik eta zertarako erabaki? Bueno, zergatik eta zertarako hartzen dugu arnasa? Beti ba, galderak egiten ditugu, baina bizitza bea da galdegai, ezta? Eta norbeak bizitza bideratzeko bere baliabidea bitartekoak eta bere izaera behar du, eta hortarako guk bizitzeko. Besterik gabe, geure buruaren jabe gean neurrian hori hobeto bideratu ahal izango deulako. Eta ez dago beste misteriorik.